kontuan jartzea, eta horren kontra hasiera baten saiatu ginen horren kontra egiten, nahiz eta hasiera baten gure aldera atera epaia, ez, forma kontua zala eta bertan bera gelditu zen. Orduan kontua da, orain ja urtarrilean jaso genuen, martxoan bukaerako jarri beharko dugu. Eta horren kontra zer gutxitea dago, azkenen dauzkagun mehatxuak direlako inhabilitazioak, kartzelazio gorra, isuna, horren kontra ez dago zerretei, eta pentsatu dugu jarri beharko dugula, beste udaletxetan bezalaxe. Egin nahi dugun gauza bakarra da gure ikurra, gure nortasuna adierazten duen ikurra garrantzia eman, azkenen ikurrina da, gure nortasuna adierazten duena, eta horren alde nahi dugu lako saiotxo batin, herritarrei gonbidatu, balkoiotan jarri dezatela, espainola.